Kaixo! Ondo zaudete? Ikusi dut aste honetan kontraesan asko izan dituzuela. Ze balantze egingo dugu bainat? Lehenengoa oso ongi, bigarrena oso gaizki. Bai. Júpiter, Urano, Júpiter es. Plutón. Petunia. Bane? Einaut, orduan. Dinosaurio. Baina nik inget, hola, eta... Oso ondo, eroglifiko batzuk orain. Ondo prest zauz, asmatzeko, Antxon? Ni? Erogliok ere ez du gehiegi lagundu. Bane beldurtuta, lasai, bane, hainbesterako ere ez da. Gaiztozik matako Bai. talde honetan eta eroglio da. Radikala. Bai, Zer sentitzen nahi, Noa? Por fin. Baina bueno, hemen denak gara lagunak, ez da? Gurekin duzuen harremana, ea lagun ere bagara, edo zakua. Ikusi nahi nuke harremanak kamarak itzalita eta piztuta iguala den. Zer nahi duzu horrekin? Zuen laguntasunak ere gehiago balio du. Behintzat publikoan benetako lagunak ditugu. Artistak gainera. Badugu lagun bat. Mai, jarriko zara zutik mesedez eta zuzendari lana egingo dituzu. Bale. Mai! Nahi duzuna egin. Gure da platoa. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Ze polita! Agur!